Misiolari baten moduan jundala huila betian, nabil ejemplu onak ematen inuzentien tartian, txorakerian ibiliginan sasoi genduen artian, ailegatu naziruro geita amabigarren urtian, zer lastimadan ezkondu gabe sartu biharra lurpian. Proporzio bat izan du nuen erdi zartuta gerore, neskatxa batek txirrita bilok esposatuko gerade, ditudan gauzak eta diruak zutzat izango dirade, edo bestela azken finian penetan hilko zerade, guraso zarren mogimentua nola dan ikasi gabe. Esan bezela neskatxa horrek eman zidan albistia, errespuesta ditu arte larri egon zan tristia, alde batera pena hartzen dezu modu hortan ustia, baina zartu naiz ez da posible lan hori jetan hastia. Borondatia istimatzen dut eskerrik asko gazte,